Aletik gorrita zuria, geuria, herritik jaio zinelako, maite zaitu herriak. Bueno, Ales, ondo injot? Eske Ales da gure hemengo taldeko atletikeko espertua, eta bestiok Real zaliak die, beraz, bueno, nik gaur, zuri eta gorriz etorri nazenez, atletikekoa kantau dut. Ni atletikekoa nazelako? Ez, zirikatzeko bakarri da. Eta bueno, hola ningo. Bestela, sukaldatzeko, gaur ingo ditugu saltxitxa gizatuak, sagardaua eta perretxikuekin. Futbola ikusteko edo bueno, egun normal baten dako bai, oso aproposak. Zela nengo hau? Oso errex. Lehengo oiasko saltxitxak kozinatu 2-3 minutuz eta gorde. Gero kasola berdinean gehitxu tipula juliana erara eta karamelizatu ingo 10-15 minutuz. Gero gurina, berakatza txikitua eta barrengorriak gehitxu eskai apurtxo bat eta kozinatzen utzi 5 minutuz. Urrenguan irinko jarada bat eta jarraian sagardua eta saltxitxak eta 30 minutuz utziko kozinatzen. Bitartian puria egingo dugu patatak, egositxak, esne gaina eta boiur krema birrinduz eta zerbitzatuko dugu puria saltxitxekin. Eta hori izango da gure platera. Ta listo. Beraz, nik uste dugu hasi geikela, hemen jarriko usua martxan hasteko eta lehenengo ingo duguna da saltxitxak kozinatu. Berez, hemen daukau oliba olio virgina. Eta hemen, bueno, ez dakit alemanen batek ikusten batzue saltxitxakolan apurtzen edo zulatzen igual bronka botakotzue. Guk, bueno, hori berez ez da itxen. Beraz guk ez dugu ingo besta. Jarriko ditugu saltxitxak holan kozinatzen 5 minutu edo eta gero erretirau ingo ditugu. Bai, beraz ninoia honek korapillo eta soka honek kentzen. Eta kontako zuet, honek saltxitxak nik aukeratu ditudanak die oiaskuanak. Normalian aukitzen dituzue mota askotarikuak, ez? Behixanak, txarrixanak, ontxe bebai badauz batzuk, bueno, veganuak diela da itxe dituztela barazkisekin eta, baina, bueno, normalian izaten die, tripakisekin eta holan animalixen barniekin. Bere saltxitxak hasi ziren eitzen, hau, egoin biot, bere saltxitxak hasi ziren eitzen, ze eizan zauzienean eta animali asko hartzen zabien, eta horrek hobeto kontserbatzeko hasi ziren saltxitxak eitzen. Beitxo, hemen joango gara hau iten, jarriko zau gatzapurtxo bat, eta erresuma batuan badau tipo bat, deitzen dela Mark Frederick, deitzen dautzie Sausage Doctor, hau da, ez dakit, saltxitxen, bueno, bere saltxitxen medikoa, baina, bueno, saltxitxen erregetzat bai aldogu hartu, eta berak esaten dau, arategixetan eta ez dala soberakinik izeten, normalian, arategixetan soberakinak aukitzen baitxuzu, horrek nahi dago esan, saltxitxa gehiago. Hau, aragixakin gabizitzen, baina zuek veganuak edo vegetarianoak basarie, hau aldozue, barazkisekin egilako saltxitxekin egin, ez? Platera hau. Ze bestela dauka barrengorrixak, sagardua, tipula, oza, beste dana, hori, vegetarianua da. Baina ez pentsau, hau vegetarianun asuntua da, saltxitxa vegetarianun asuntua da, gauza berrixa danik, galesen itxen die, deitzen die Glamorsgan saltxitxak. Glamorsgan. Berez, 1850 itxen die, eta itxen dituzte porruakin, ogi birrinduakin eta gaztakin. Die horrelako, ez dakit, bueno, forma luzenga daukien saltxitxa mota batzuk. Berez, behitu. Hau, inda dau. Eta ontxe, hemengoa, hemen txe jarriko. Eta gero elabeliko. Berez, kasola berdinean. Oliba olio gehiago botako zau, eta hemen ingo duguna da, gure tipula karamelizatu. Karamelizatzen espadabe, egosi. Eta hau, ingo juliana eran, beraz, xafla oso finetan. Hau da juliana era, hola nore xafla motzak, eta botatzen dituzunean kasolara, ikusiko zuzelako ondo geratzen den. Hau da paso bat, aldosuna ja etxetik prestatuta izan. Hau da, nik adibidez domeketan eta
denbora gehiago izaten dutenez, prestatze itxut, gauza asko, euren artean, tipula gorritzen dut, tipula pila bat, eta gero tipula hori erabiltzen dut, sofrituetan eta holan, azkenean denbora aurrezteko. Beraz, tipulaia gorrituta baldin badauko zue taper baten, honek, 15 minutu biharrean, beharko ditzu, 2 edo 3. Beraz, bieko ditzugu 15. Niko inguan hartu ditut arategiko oi asko saltxitxak, baina nik uste dut, munduko famatuenak eta izaten diela Alemaniako Frankfurtekuak, ez? Nik Frankfurten bertan ez ditut hartu, baina Berlinen egon naz, eta hor egoten die honek kurrigurst antzerako saltxitxa batzuk, hori Berlineko errezeta oso tipikoa da, jartze dituzte holan ogitartian eta jartze dituzte saltxitxak, tomate eta kurri saltxa batekin. Eta oso gozua dauz. Baina saltxitxa berabe, nik esango nauen, gaur egun bebai Euskal Herrixan aurkitzu zeikela. Bilbon adibidez badau familia aleman bat, eta eurak itxen daue, hori, Alemaniako errezeta jarraitzuz saltxitxak eta oso ona dauz. Beraz, ez da inungo faltan Frankfurtera joetia, gaur egun supermerkautan da, aragitegizetan da, bebai, badauko zue olako saltxitxa gozuak. Bueno, hemen goiaz tipulakin. Eta gaurko errezetan izena oso sinplia da, ez? Ikusten dozue. Saltxitxak, oiasko saltxitxak, sagarduakin eta barrengorrixekin. Ez dauka olako izen poetikorik. Ze batzutan gertatzen da, ez? Joaten zarela jatetxietara eta daukie 3 esaldiko izenek. Ez, holan platerrek. Hori gertatzen danean, bakizu, askotan, ordainu inbiozula. Ontxe kontakotzu ez, pasau jaten niri uda honetan. Bitartean, tipulai botakotzau gatza, hemen piperbeltz apurtxo bat, buelta bat eta buelta bi, bakarrik apurtxo bat, eta joango gara erregosten zu motelian, 5-10 minutu, marroixka bihurtu arte. Beraz hau, holaxe. Eta hori, pasau jaten ze, abuztu honetan egon nintzen Cartagena de Indiasen, Kolombian. Eta bertan dau jatetxe bat, deitzen dela Zelele. Eta Zeleleko sukaldarixak inzauen ikastaro bat edo egon zan ikesten hemen eneko atxakin. Eta ez dakit hortik etorten dan edo ez, baina gu junginean jatetxe horretara bazkaltzen, hemen daukat mobilan atara ditut plateren izen bi, ea zuek etxian asmatzen dozuen zedan. Asmatzen bozue, idatzi guri Instagramera, txorienera, ze eske izena da, behitu. Lehenengo da, entxalada bat. Entxalada hau, eskatu naben, beraz jarrikotzu eta argazkixa be oso apainuta da. Da, ensalada de flores caribeñas con fruta de marañón encurtida, crema de nuez de marañón, semillas de camajón tostadas, verdes frescos de granitos de paz y vinagreta de flor bastón del emperador con maracuyá. Ja, kantzautata dana bakarrik irakurtzeana. Imagina hau gero hori kozinatu inbidela, da ez dakize jarrikotzu eta argazki bat, ezelako esan da bestie bebai, zeguk azkenean bagaizen karta irakurten da, hau ze izango da, hau bestie ze izango da, ze batzuk izena bazaukien hau honek tartar de langostinos, ez? Otarra iska tartarra, horrek mundu osoek bakize da, baina gero deskribapena zan, con mayonesa de limón, mandarino lactofermentado, chutney caribeño de mamey, papaya verde encurtida, flor clitoria, aceite de cilantro y crocante de maíz con sal de corozo. Aizu, osea, eskezien izenak olakuak. Orduan, batzutan gertatzen da, orduan, bertan lan itxen dauen pertsonala, normalien aditu eizaten da eurek azaldukotzue hobeto, zertan datza platerrak. Gaurko honetan ez da olako esebez gertatuko, zedie saltxitxa gizatuak, sagardua eta perretxikuekin, beraz, askoz be errexauak. Eta hori, bezimaz, grazein sustan, ze lehengo aldiz, etzakigun ze eskatu. Ni normalien joetena zenian da, sukaldaritza munduan ibiltzen nazenez, normalien jakiten dut, osagaien izenak, eta holan teknikak eta orokorrian, baina uda honetan, nauen, guztiz,
txuri. Eta gero argazixetan ikusiko zuen platerak ziren oso politxak, da ziren bertoko lorekin eta paindutako platerrak oso politxak. Gaurkoan izango da, gurian saltxitxekin, bueno, platera askoz be, artisaua, ez? Etxetik ibiltzeko morukue. Orduan, hau olaxe dabil, utziko 5-10 minututxo geixau gorritzen eta segitxuan gatoz. Ui, salako koloretsua daukon honek, ja behitu, urre koloria edo, eta ointxe utziko tzagu apurtxo bat geixau karamelizatzen, eta bitartian joango gara, bueno, barrengorriak edo perretxikuak aukitzen bozu ebe bai, bueno, satitzen. Honek, barrengorrixak nik, bueno, garbitze ditut trapotxo batekin, baina bestela, ura aspixan bebai fregaderian, urakin ibili da holan eskuekin ze, hainbeste baldin baditzu zuen, 400 gramo die, holan ez, banaka ibiltzia be, apur bat, ez dakit, igual, alferra emoten dotzue, beraz, ez da inungo faltan. Honei, olixo, apurtxo bat gehiago, bota bihotzat, tipula ez itxasteko, kasolan sakonian. Espono izue olixo gehiago bota, nik normalien bebai, itxeotena da, holan, txupito batero, urakin, hori bota, eta koiarakin apurtzen dut, hori itxasita dauen, bueno, ondarra, eta holan bebai ataraten da. Beraz, bitartian joango gara, perretxikoak mosten, da joango gara, honei botatzen. Honei bota bitzagu oin, perretxikoak, gero bebai gurina, eskaia, eta berakatza. Berakatzak, atzo moruen. Apurka. Apurka edo, bueno, raiauta bakarrik. Orduen, bueno, izen poetikuak gora eta bera, lehenko gunean, gure Julen, taldeko Julen, joan omen zan jatetxe batera, tataratzotzien arrautza eta sukre dardarra ez dakizeren izpiluan. Bueno, olako gauza oso arraro bat, eta zezan ba, flana, betiko flana. Beraz, batzutan, izen, ez dakit, haundi horrein atzian be, betiko errezeta dauz. Honei be, ez dakit, proposamenik dauko zuen, holan, izen kreatiboren batekin aldogun, bueno, izena jarri, bidali proposamenak txoriene abildua eitb.eusera. Gero nik bigarren errezetarako izen holan poetiko bat asmatu dut. Beraz, kontaukot zuet. Bueno, honei, perretxikoak botako itxugu, holaxe, eta hoia lehortzen dabil, beraz, botako zau igual gurina, ez? Hemen daukau, gurin zatitxo bat, barrura, eta hau joengo da, gutxinaka, itxen. Errezetak be, izen poetikoak dauzki eta lehen esan dut zueten moruen, batzuk egoten di oso dotora painduta holan lorekin, eta aukitza itxuste olako, ez dakit, kutsu femenino bat edo. Edo hori, bueno, behintzat esaten dau, Elena Arzakek, ez, berak bere jatetxian, ataratze itxunian, olako errezetak, olako plater, politxak, lorekin eta oso fin-finak jarritxa, jendiak pentsatzen dau, bere errezetak diela, da berak esaten dau, ez nire itxanak die. Ez, eskotan zuk ikuste dozu nien baseo dotori, igual pentsatzen dozu, emakumiena dela, baina ez da usetan. Eta, bueno, oiaskuen saltxitxakin gabizela eta arrautzak auskitzia, azkenean, ausarta izatiakin erlazionatzen da, ez? Eta alua izatia, koldarra izatiekin, ez? Azkenian, sukaldaritzan be eta gastronomia inguruan be bai, badausolako kutsu matxistak, eta, bueno, berdintasunera heltzeko be, lan asko dau aurretik itxeko, ondiokan. Eta 198 Michelin izarreko jatetxetik be bai, emakumiek gidatutako di bakarrik 18. Beraz, bueno, lana dau. Ez dakiz sukaldaritza programekin bai berdina gertatzen da, baina ni momentuz hemen nau, así que ez da utxardo da bidean gabiz dano batera. Beraz, bueno, honek hemen jarraitzen da ikusi duzu zelako kolore politxe daukan, eta honei gehituko zau eskai apurtxo bat, tomillo, hemen lehorra eta fresko aukitzen bozue, asko sobe,
Baina, bueno, honekin nahiko. Eta gero bebai, berakatza. Nik hemen dauzkat ale batzuk, eta atzo inauen moruan alberginiekin, raiadoriekin. Hola, ningo. Gutxinaka. Bez, ez dakitzu zelan usaintzen dauen honek. Goxo. Hau da prixabarik itxeko plater bat. Hau, eskenean gutxinaka iteko. Zu motelian. Eta gero urrengo egunerako taper baten eramateko lan. Oso gisatu goxua. Ui. Askotan bebe saltxitxak modu askotan egin leike, gero bigarren erresta laburrien ikusiko zue. Beste modu askar baten ingo ditugu. Baina oingo honetan, motel joango die zuan. Beraz, behitu. Berakatza barrura, honei buelta pare bat, eta kosinatzen jarraituko die, hau erretiratzen duten bitartean. Badau Maria Marte izeneko sukaldari bat, da bere historia oso unkigarrixa da, zebera Republika Dominikanatik etorri izan, eta Klub Aiard Madrileko jatetxean hasi izan, lehenengo hasi izan, lurra eta platerak garbitzen, oindala urte pila bat. Eta gutxinaka hasi izan ordu estrak eta sartzen bere borondatez, eta berdinak obratzen, eta gutxinaka hasi izan sukaldian lehenengo patatak zuritzen, gero tipulak mozten, eta gutxinaka utzi sotzien bebai, olako elaborazio dotoriauak itxen, eta azkenean sukalde hori gidatzera heldu zen, da bi Michelin izar irabase zitxun, beraz, ez dakit historia unkigarrixa da, eta oso politxa. Baina, bera moruko bebe, emakume pila bat dauz gure sukaldetan, etxietako sukaldetan, jatetxietan, Michelin izarrak ez daukienak, eta oso ondo gizatzen dauienak, oso langileak, eta igual famatuek ez dienak, baina asko maitxe ditugunak. Beraz, hori da garrantzitsua. Ikusten duzu hau, berdin jarraitzen dauela, apur bat karamelizatu haua, beraz, saltsa ona, behitu, eta honei ontxe botako zau, irin apurtxo bat, hau, kroketak eta itxe ditugunean, azkenean bexamela eta erabiltzen dugunean, holan, botako zau, irin apurtxo bat tostatzeko, gurin horretan, eta apur bat tostatzen danean, hau gehiago dugu, holan, zu ertainera, hau tostatzen danean, esnia bota biharrean, hemen ikusi dutzue esne gaina, hori ez dotzau bota bihar, hau gerorako da, honi botako zau, sagardua. Azkenean, platera hau ingo dugu gure euskal bertsioan, eta, laizter edo, hilabete terdin edo bi hilabetetan hasiko dan sagarduan denboraldixan omenez, egingo dugu euskal sagarduakin. Beraz, behitu, hau ja loditzen dabil, behitu, ikusten dozu, ez dakit antzemango dozuen desberdintasuna, baina hau askoz be lodixaua da testuria. Eta honei gehituko zau, sagardua 400 mililitro. Azkenean, sagardo naturala. Eta segituan, lehen gordetako saltxitxak. Hau utziko dugu, 30-40 minutu aldogu sartu laba barruan adibidez. Edo aldogu utzi hemen su motelian, gutxinaka berotzen. Guk bitartian, ingo duguna, hau berotzen da bien bitartian, izango da patata krema. Hau joango da oinarri moduan. Hau, erretira ingo. Eta hau hartuko. Orduan, hemen hasi bigara, patatak zuritzen. Nik ja, etxetik ekarri ditut egositxa, eta bestela, etxian basauze, patatia egosi edo laban erre, eta listo. Orduan, ideia da, patata jartzia oinarri bezala, patata krema, saltxitxekin beti, ez dakit oso famatua izan den erreza bat, nire etxian behintzat beti janda holan, baina guk boiurra gehituko zau, eta esnegain apurtxo bat. Nik, ontxe, konfesa bietzuet, nik beti etxien nahuela, erosten dut, honek, kajatan eta sobretan egoten dien patata kremak. Ze askotan oso erosuak die, eta oso sanuak die, bai, oso osasuntxuak die. Azkenean,
osagai printzipala patata da, aukitzen daue 180 edo 89 patata deshidratatua, eta inbiosuna da urakin edo esniakin nahastu, eta listo, gatza eta piper beltza bota zuen gustura, eta listo. Guk kasu honetan ingou, parmentier deitzen dan, patata krema bat dala, esnegaiakin, eta apur bat krematxo haua geratzen dana. Hemen nire amak edo nire amamak bronka botako sostan, ze beti bilurra ematen doztan mostiak, eta kentzen dutzat, azalakin igual patata erdi eramaten dute bai aurretik. Beraz, ni horako jatetxetan egongo banintz, bronka botako sostien be bai. Eta batzutan, ez dakit ikusi dozuen, baina patata salabe erabiltzen da olako patata frigituak eta itxeko. Lehenko gure irakertzen nagoen, ez dakit, ze aldizkaritan, patata tortilla eta itxen zanean, erabiltzen ziela, hasieran patata azalak, holan, aragi apurtxo batekin, baina hori erabiltzen zala. Nik, naixot patati osue. Orduan, patata gehitxuko ditugu. Ontzi honetara, hau badoia, plop, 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 ez dakit entzuten dan kamaran, eta honei botakotzagu. Hau botakot, eta horrei botakotzagu esnegain apurtxo bat, ura igual be bai, ez? Testuriantzako. Hemen bertan holan esnegaina aprobetxau itxen dugu. Eta boiurraren krema. Hau azkenean supermerkau askotan eta saltzen daue. Guk badaukau hemen aldamenean olixo batzuk boiurran aroma ekartzen dauela eta aldozuin patata kremia eta gero boiurran olixo hori bota gainetik eta listo. Hau, irabiatzera goiaz. Eta hau joango da gutxinaka ja, osagai danak integratzen, gure kreman. Eta nahi duguna da azkenean gauza bat krematxua. Irakutziko zueto intxe testuria, zuek be ikusteko. Eta behitu. Da patata krema bat, baina ematen dau, hori oso krematxua da, eta dauka marroiska puntu hori boiurrana. Beraz, ni sukaldaritza munduan berrixena, ez da, ena gainera mugitzen sukaldaritza profesionalan inguruan. Beraz, Julenek, gidoian galdetzen sustanzuk, olako arazorik edo izan dozu emakumia izatea gastronomia munduan. Eta nik, ez dut sekula izan, baina igual, enpresa munduan eta hasi nintzenean, izan ditut nire, arazotxuak edo umetzat hartzen sostien beti. Nek nire lehenengo enpresa sortu nabenean, 24 urten nauzkan, unibertsitatetik atara berri, eta, hori ez, ibilbide, turistendako ibilbideak eta itxen itxunian, joeten nintzen, hotelen gana berba itxen, eurekin akordio batetara heltzeko, eta joeten nintzenien esaten zuzien, baina zein da zure jefia? Eta nik ez, ninaz nire jefe, nire enpresian eria da, eta behitzen zuztien holan aurpegi batekin, baina hau, zu ume bat zara. Da, nik enauen nire burua umetzat hartzen ez, baina nik uste dut azkenian emakume bat, 24 urte, holan igual mosu, ez dakit, ume mosuekin, ez dakit, igual holako zehoz ematen dauen. Beraz, hortik kanpo, ez dut ingo arazorik izan, eta holan espero dut jarraitzia. Hau igual, hasiko gara, platertxo baten jartzen, ez? Pentsatzen dozue. Atarakot plater bat, adibidez hau plater beltza holan kontrastia itxeko, eta hau esan dugu egon bidala ordu erdi, baina azkenean saltxitxak eta gizauta dauz. Berez, zerbitzatu leike, ontxe bertan. Hau, gure bodozue 30 minutuz utzi edo 20 minutuz edo 40 minutuz edo 50 minutuz, zuen esku dau. Berez, nik zerbitzatuko. Holan, krema apurtxo batekin. Eta saltxitxak gainean. Hau garbitukot. Eta saltxitxak gainean joango nazolan munkugol bat itxen. Ze koiara hau bihar dut, zerbitzatzeko. Eta ingo. Badibidez, bi saltxitxa.
Holaxe. Gero saltza apurtxo bat. Ikuste duzu zelako saltza marroia dan gainetik. Perretxiko batzuk bai jarriko itxugu. Holan gainean. Eta bukatzeko perrexila. Orduan, hauek die gure saltxitxa gisatuak, zagardoa eta perretxikuakin. Ikusten duzue, zelako itxura ona. Ta atzo ingauenez monografiko bat Alberginiakin, gaurko monografikoa saltxitxekin izango da, beraz adi egon bigarren errezta laburradi. Ni hau probatzen gelditzen az. Eta ontxe, errezeta labur moruan, bero indarrez kozinototako estebeteak kimu lorategi batean etzan da. Bueno, saltxitxak barazkixakin laban. Olako errex, ikusiko zuen zelako erreza dan, nik hau askotan itxen dut etxera eltzena zenean eta, bueno, pausuak, titau. Oiasko saltxitxak zatitan moztu, labako erretilu batian, brokoliak loratxotan jarri, tipula juliana eran, eta batata zatitxotan. Berakatz hautza eta gatza eta piperbeltzakin, labara 20 minutu, 180 gradutara, eta listo. Hori da. Ni etxera eltzena zen bakoitzean, hau itxendot beti, azkenean batzutan lehertuta heltzen naz, eta ez dut nahi holan, ez dakit, bizitza komplikau. Etxera eltzena zenean pizten dut laba, jartze ditut ikuste duzu barazkixak, normalian igual, goixian bertan edo mosten ditut, holan prestatuta ukitzeko taper baten edo ontzi baten, eta etxera eltzean labara sartu, laba piztu, eta segitxuan dutxa hoitzen naz, pijama jarri, urrengo egunerako gauzak prestatu, eta holan joeten naz itxen. Beraz, hau askotan prestatzen duten afari bada. Hau ez da, zetxorienen badauz errezeta batzuk, igual egun berezixetarako dienak, eta nik prestatzen itxutanak, hemen eta igual, ez dakit, urtean behin edo bitan itxe itxudanak. Baina hau, igual hastian behin itxen dut. Beraz, zuek prestatu etxien ze oso erresa da. Eta bestera, bidadi bai ideiak edo jarri gure Instagramen, ze afaltze dozuen zuek edo ze itxen jatzuen erresa. Niri labeko errezetak pentsatzen jat errezena. Azkenean da sartu eta apur bat ahaztu da. Holan bitartean aldozu gauzakin, ze etzare egon bier holan ikusten, ze itxen dozun. Orduan, saltxitxak, inda. Ontxe joango gara, brokolia loratxotan jarriko dugu. Orduan, moztuko dugu loratxuak eta jarriko itxugu bai labeko erretiluan. Enborra nik nauen botako. Nik enborra hau itxeotena da gordetzen dut hori barazki kremantzako, ez? Barazki krema bat itxen dozunean, ez dakit, frigorifikoan daukotzun danakin, hau sartu eta oso aproposa da. Bestela, egin laikena bai da, birrindu, holan, ez dakit, holako arroz itxura bat eitzeko, eta horrekin bebai, holako borobiltxo batzukin, albondiga estilo batzuk, eta, ekarriko txorina da ikusiko zue. Nik uste dut, hemen egongo dira 200 gramo edo gutxi gora bera, eta horrek ematen dau, heldu batek bihar dauen vitamina C, eguneko vitamina C guztixa. Berez, rasino honekin, afaltzeko itxen bazu gaur gauian, baukotzu, eguneko biosun dana. Gainera, oso errezeta harina da, ze bakarri dauzka, aragixak eta barazkixak. Hau, ez dugu azkenean sartzen inungo gaztarik edo hidratorik, eta orduan hau afaltzeko oso aproposa da. Nik hau garbitxukot, eta brokolia dator erromatarrek eta ezagutzen zaubien zaukon onura danak, beraz ez da gauza holan berri bat. Nik jaten hauen lehengo aldixa, brokolia jan hauen lehengo aldixa izan zan, nire etxian egisa esan ez di inoiz oso brokoli saliak izan, eta jan hauen lehengo aldixa izan zan erresuma batuan, nire gurasuak bidaltzen zuztienara udan eta ingelesa ikasten, eta
ingelesa ikasten, ingelesa ikasi nauen. Zer ez jan, bebai, zean, beti aragisa eta arraina zerbitzatzen zauen, holan, brokoli egosiakin eta azenario egosiakin. Eta horrei hartu notzen olako mania bat, beraz, brokoli jan barik urte pila bat egon nintzen, gure kide Ales bezala, da bizileike perfectamente, ez da? berez, bueno. Errezeta honetan, ingozari berriz brokolixan lagunak. Gero, bota bihotzau bai, batata. Nik batata asko erabiltzen dut, zigorrek hemen lapalmatik deitzen dozku, zigor bai, pila bat ekarriko ditxula, zean asko ekoiztu omen itxen die, eta asko jaten die. Orduan, bueno, esangotzau etortzen danean txiloetik, esangotzau pare bat ekartzeko gure sukaldeetara, ze faltan botatzen dugu, beraz, zigor, bezarkada bat hemendik, eta ekarri buzu gauza honak. Boniatua edo batata, jango dugu patata antzera, jango golan, xaflatan aldozue moztu, patata frijitua izango bazan moruan olan zatitxotan, eta hauko zu aukeria suritu edo ez suritu. Nik kasu honetan suritu egingot. Eta gero, afaltzeko hau oso errazadan bitartian, zuek proposatu zuek zeitzen dozuen olan afari askar moduan, nik hemen badauzkat ideia batzuk, babarrun zuriak sardinekin jartzen doztea julenek, berak jaten dauela. Azkenean, potuak eta kontzerbetan dauzen elikagaiak erabiltzen baditzugu, horren baino azkarrauik ez dau, ez? Azkenean bada egaluze poto bat zabaltzia. Gero pipergorri erreak datozen ontzi bat zabaltzia. Arrautze gozi pare bat baldin baditzuzu hor oskailuan, da horrekin nintzeke entxalada bat. Eta lentejak edo txitxirioak baldin badauzkazu, askoz behobeto. Berez, potuekin errezeta bat. Saltxitxekin beste bat. Eta holan, joango zara zure afaltzeko errezetarioa itxen, ze azkenean, ez dakit batzutan, alferra ematen dago, ez? Beraz, joango gara gutxinaka. Boniatua edo batata hemen, eta ontxe be denboraldixan gauz kalabaziana. Berez, boniatua edo batata ez bajatzu gustatzen, kalabaza edo kuia be jarri zeikie, eta funtzino berdina itxen dago. Beraz, hau hemendik, hau gehitxukotzat azkena. Eta hemen bebai, etxian daukotzuen barazkixak. Hau da nire proposamena, ez? Tipula, batata eta brokolia, baina etxian aukitzen bozue bebai, olako beti geratzen gara, ez? Olan piper erdiren bat edo sukaldetik hortik, hori beba aldozue bota. Eta hori, esan dakoa, kuiatxua, nahi dozuena. Hau gainetik, beste erdi, eta gero espeziak bebai, ni gaurko honetan klasikora joenaz, eta botagotzat gatza piper beltza, eta berakatz hautza. Beraz oso klasika joango naz. Baina aldotzazue bebai bota, garan masala edo kurri bat, edo satar espeziatzo erabili gauena. Nik berakatz hautza, holaxe, botakotza bebai, gatza, piper beltza, olixua, nik birgina, eta hau labara joango da, 20 minutu, 20-25 minutu, 180 gradutara. Ontxe, zuentzako, segundu bat izango da, niretako 20 minutu, beraz, ikusiko zue. Ikusten duzue, zelako gauza, erresa, holan, astian zier, bazkaltzeko edo afaltzeko gauza bat egin zeikena. Gainera, hori kantidade haundixan egin, eta urrengo egunerako bebai, badaukazoia baskarixa prest. Nik hemen dauzkat, koiara haundixagoa be erabiltzen bozue, ez da esebez pasatzen, Beraz, saiatuko gara, danetik apurtxo bat jartzera, ez? Tipula, saltxitxak, batata, eta brokolia. Eta honek igual ez dauka munduko, ez dakit, ez da munduko platerik politxena, baina gozuena eta errezena bai. Hau dira gure saltxitxa erreak barazkiekin.
bere zaunik politx utzikot argazkirako, eta bitartean erretilutik dastatukot, hartukot batata, zatitxo bat, eta saltxitxa. Honek azkenien dauka haragi zaporia eta gozua, ez? Batata azkenien gozua da. Brutala. Dau superona. Hau bai jarri zeikien, beste haragi batekin, adibidez, oiasko zati batzukin, edo jarri zeikia adibidez albondigakin, ez? Holan, haragi bola batzukin, eta barazkixekin, azkenean frigorifikoa zabaldu, eta horti dauko zuenekin. Niri honekin pentsatakat aproposena. Ni hau bukatzen geratuko naz, hau taper baten gero sartukot afaltzeko, eta bitartean bixar egongo gara beste bi errestakin. Agur txorienek!